sortu zen 2000 batean Baionako Guri irratiaren bitartez. Eta sortu zen behar genuelako bidasoa Txingudi eskualde honetan euskarazko komunikabide bat. Zate horrein arte, 2000 bat arte, ez zen existitzen euskarazko irratirik gure eskualde honetan. Denak ziren gazteleraz eta gaur genuen euskarazko irrati bat. Beste galdera bat? Ikastaroak ematen ditugu? Ikastaroak ematen ditugu, ikastaroak tailerrak ematen ditugu, bai hezkuntza zentroetan eta baita ere helduekin. Egiten ditugu tailer ezberdinak, emakumei zuzenduak, etorkinei zuzenduak, gazte edo nerabeekin eta baita ere, zuek bezalako gaztetxoekin ere. Zer bururekin? Zer, barkatu? Zer bururekin? Zer bururekin? Begira, helburu zehatz bat eta da, erakustea guztiok badaukagula eskubidea informazioa garatzeko, informazioa zabaltzeko eta komunikabide batean parte hartzeko edo sortzeko. Komunikazio eskubide bat dela, eskubide unibertsal bat dela, azaltzeko hori da gure helburu nagusia. Galdera gehiago? Bai? Nortzuk? Irratia, Antxeta irratia? Antxeta irratia sortu zen, lehen aipatu dizudan bezala, Baionako Guri irratiaren bitartez sortu zen. Beraiek bultzatu zuten, edo proposatu zuten, Hendaian sortzea irrati bat. Baina guk hitz egin genuen Irun, Hondarribi eta Hendaiako euskarazko eragileekin, euskarazko elkarteekin. Guztien artean adosteko, benetan beharrezkoa zen edo ez, irrati bat sortzea. Orduan esan dezakegu, jende asko eta elkarte askoren artean sortu zela Antxeta irratia. Bai? Elkarte bat gara. Bai, Antxeta irratia elkarte bat da. Zein da? Antxeta irratia elkartea. Bai, eta gu irabazi asmorik gabeko elkarte bat gara, eta gure berezitasuna da, zuek ezagutzen dituzute elkarteak izan daitezke kulturalak, kirol elkarteak, gastronomiko, baina mila elkarte ezberdinak dira, ez? Baina gure berezitasuna da komunikazioa egiten dugula. Kasu honetan irrati gintza. Baina elkarte bat gara. Bai? Zer aldatu da nabarren teknologia? Zer aldatu da? Asko. Gauza asko aldatu dira. Begira, adibide bat jartzeagatik, ni irratiaren hasieratik nago. 2000 batean. Garai horietan, ez genuen internet erabiltzen, existitzen zen internet. Baina e-mailak ez genituen erabiltzen. Eta adibidez, ni bidaltzeko informazio bat, berri bat, Irulebiko lankidei edo Baionako lankidei fax bitartez, fax makina hori gaur egun poliki ez dena apenas erabiltzen ez. Horren bitartez bidaltzen genuen, jartzen genuen horria eta bidaltzen genuen horrela. Hau da, internet eta, bereziki internet asko aurreratu du teknologia irrati gintzan. Gaur egun, lau ematen artean, gure informazio guztia internet bitartez elkartu ukatzen dugu. Estudiak konektatzen ditugu, lau estudiak konektatzen ditugu internet bitartez. Internet bitartez momentu honetan egiten ditugu zuzenezko emisioa. Ni horren